Pepito Jantziri buruz saio baten ordez bi eskainiko diogu. Berak, fandango pilo bat egin zituen, baina oso onak gainera, eta batekin dabikin ez dut nahiko. Lau bat eskaini nahiko nizkizuke, orduan oso pixue ezeiteko saio bat, bitan banauko dugu. Gaurko saioa hasteko Erbia izeneko fandango batekin, emango dugu hasiera. Pepe Jantzi 1917 urten jaio zen Lesakan, Lesakarra bera, eta 78 urtekin Donostin hil zen. Pepe Jantzi edo Pepito Jantzi bezala egin zen ezaguna. 500 konposiziotik gora dauzke berek. Eta bera izan zen Pepe Andoinen ondoren, Pepe Andoin gogoratzen zea aurreko saioan landu genuen, Pepe Andoinen ondoren Losei talde famatuarren soinu jolea. Pepe Andoin izan zen astapen haietan, baina 6 relego hartu zion Pepito Jantzik, eta honek jarraitu zuen Loseiko ibilbide guztie bukatu arte. Bere garaien munduko soinu joleik hobena bezala ere izendatua izan zen, baina hori da, hain relatiboa, nahi gauzarik ez diate bat ere zer baloratzen da, ez? Sentimentue, trebetasune, abildadea, hori baino askoz importante iruditzen zait beak egin don lan guztie. Txikitatik erakutsi zuen soinu jotzeko zaletasun handia zeukela. Baina bere aitek piano ikastea naizun mutikok, eta horri bilizien. Azkenen, Paulo Jantzik bere aitek, Pepito aitek, pixkat, esan dezagun amore eman zula. Eta Pepitoren zaletasunari bide ematea aukeratu zuen. Eta 13 urte zeuzkela, Larrinaga Gerrini izena edo markako soinu bat erosi zion, 1300 pezetatan. 1990 urten hitzekin nahi gutxi gora bera, aldaketa edo konparaketa egiten baldin badeu, garai hartan 1300 pezta, gaurko 6.000 euro gutxi gora bera. Nere kasone antzeko zerbait esan dezaket, nik neone bakarri dakit gurasok zer sakrifizio egin zuen nahi lehenengo soinue erosteko. Eta nere lehenengo soinua erakutsiko dizut, baita Gerrini bat da, eta hemen erakutsiko dizut pixkat, ikusten duzu, traste hau. Hoixe izan da, nire bizi guztin izan duten oparik hobena, baina diferentzikin. Garai hartan niretzako izan zen, gazte batek kotxe bat erostea baino gehiago. Eta hasiera hartan, nahiko sakrifikatu ezan, zeratik ni ikastea juten nintzen, baina etzan gaur bezala, nik ez nuken soinuik. Ni juten nintzen ikastea, Irene izeneko neska batek erakusten zidan, berak bere soinu uzten zidan jotzeko garaian, baina gero etxea bueltatzen nintzen eta nik ez nuken soinuik. Eta nire hori gainen eseritzen nintzen
eta soinu virtual bat eukiko banu bezala, eskubin teklak imaginatzen nola zien, eta ezkerren botoiak, eta alnon bezala, urrengo asten berriz Irenek bere soinu utzi, eta zer ikasi nun ez. Eta hola 4 hilabete honitzen. Eta nerekin ikasten zon neska batek, Arbeldiko Gemak, bere soinu utzi zian, nik nire gurasoi erakusteko zenbataino ikasteko gai izan nintzen soinuik eduki gabe. Eta orduan konturatu ziren, beharra neukela, aurrea jarraitu behar bali menon, soinu behar nula, ez? Eta sakrifizio handie eintzuen beraiek ni oso eskertuta nago horri. Eta nire rollo alde batea utzi eta Pepitona fungo gea. Modesto Irisarri izeneko etxalarko soinu jole batek erakusten zian. Eta, honek hasieratik ikusizun izugarrizko doaiak zeuzkela Pepitok eta ikusten zun konzertista bezala. Eta beak bideratu nahizun obra klasikok eta pixka bat mundu hortatik, ez? Kontzertuk ematera jartzeko modun. Baina Pepitok nahi dela txina, esan zian, ez. Nei gustatzen zait giroa jartzea eta ezkontzak eta festak eta nei girotzea gustatzen zait. Eta alde hortatik landu zon gehiago jende aurren lehenengo aldiz 15 urte zeuzkela Irungo kasinon jomentzun. Eta pixkat geroxeago Donostin Radio San Sebastianen jozon eta urea izan omen zan izugarrizko arrakasta. Kontutan izan behar dugu, garai hartan beste edabideik etziola musika zabaltzeko, zuzenen antxi jo eta baina, jende guztik entzuten zon. Gero urtetxo batzuk berandugo, EASO abesbatzako zuzendari ezkondu behar zala eta bere despedidan, soltero despedidan, eaman zuen Pepito Jantzi soinu jotzea. Eta han ezautu zituen EASoko partaideek eta, handik sortu zen Los Sei taldea EASO abesbatzako kidek zituen, ez? Hainbeste aldi zein naiz esaten ni hemen Los Sei aurreko saion baita esan nizun, eta ni hain naiz suposatzen, Los Sei badakizula zein dien, baino agian ez dakizu. Duela gutxi, Nikola Sagasti eta David Berraondok dokumental bat egin du, Los Sei, una historia de pelikula edo olako izenburu batekin. Eta beraiek lantzen zuen kantua, zalantzai gabe, baina umorea uztartzen zituen, kantua eta umorea ez da. Eta beraiek egin zuten ospetsu, adibidez, Buen Menu eta holako kantak, ez gero Golden Apple Quartet etorri zan, pixkat beraien bidea jarraitzea, eta horieke agurreko jira ikin nahi die, oain Demode Quartetek dauke indarra, pixkat formato hortan zan taldea. Sobrare behin Donostira etorri zan Victoria Eugenian aktuatzea Celia Gomez, Argentinarra, garai hartan oso famatua izango zen, eta bere aurretik telonero bezala jarri zituzten Los Sei. Sobrare harrituta gelditu zen, eta kontratotxo bat egin zieten Bartzelonan aktuatzeko, Tivoli antzokian. Ordu arte Euskal Herriko txoko guztik ezagutzen zituzten, baina orduan Espainiako hiriburu guztik ezagutu zituzten. 1957 urten kontrato bat lortu zuten 3 hilabete aktuatzeko Amerikalden. Orduan Atlantikoa lehenengo aldiz orduntxe pasazuten. 3 hilabeteako juntzien, baina bertan 10 urte pasazituzten. Gehien bat Mexikon, baina La Habana, Montevideo, Buenos Aires, Chile, Brasil, Nueva York, eta dena ezautzeko denbora izango zen 10 urtetan. Buenos Airesen zeudela sobrare munduko txapelketa edo antzeko zerbait antolauta zegoen soinu jolen konkurso bat bezala, eta bertan aurkeztu zen Pepito Jantzi eta irabazizun. Horretik esaten zen munduko hoben azala eta hori. Nik nunbait irakurrieten susmoa dauket, Pepitok aneontzan garaien miliki, gogoratzen zea paiaso hura, milikiri soinu jotzen erakutsi ziola. Baina hori ezin dizut ziur esan, zerratik saiatu naiz informazio hori bilatzen eta ez dut ikusi, baina ni nunbait ikusitako errezelua dauket. Bertan, Ameriketan zeuden garai hortan, sortu zen baita telebista ere, eta hor oraindik gehiago zabaldu ziren.
beraiek Mexikon hori lan asko egin zuen telebistan. Eta guztira 13 pelikula ere egin zituzten, han 8, eta gero Espainian baita 5 pelikula egin zituzten. Datorren saion, zentralko gehiago Pepito Jan Zinogran, eta Lesakako herrik, eta herri bandak indako omenaldien, eta pixkat horri buruz hitz egingo dugu. Eta gaurko saioa bukatzeko, Okila izeneko bere fandango batekin bukauko dugu. Hoize zan gaurko neukena. Datorren saio honek jarraituko dugu berakin, ez ahaztu. Ordu arte eta ondo izan bitarte.